pixka bat gaiztotu da, eta hemendik aurrera ere gaiztotzeko arrisku handia dago, beste arrazoi batzuengatik. Aimarren alde dirua jokatu dutenek esaten dute, beni oraindik aurrete iziak eta oraintxe erretiatu da ila, eta baldintza egokietan ez badago erretiratu da ila. Eta makina taliz hemen direzan dio, arauek jarri beharri jutxukela. Horri buruzko araudia jarri beharra dagoela, haundiren bat pasatuko dela. Beti esaten, baino, ez dira kaso egiten. Aurretik ere abisuak izan dira. Esate baterako, ba, Logroñon gertatu zen ura gertatu zenetik. Goñi hirugarrenak eskua txikitu egin zuen, ezin zuen pilotarik ikutxu ere egin. Eta Errioxako pilotazaleek, ajustuzaleek, partida amaitzen ez zieten utzi. Pantxara irten ziren eta bertan bera utzi beharra izan zuten. Eta araudirik ez dagoen bitartean iritziak dira denak. Nik neurea badut, baina bakoitzak bat. Pelota dina normala, eh? Pilotariarena normala da, Aimarrak esaten du. Ni sufritzen baldin badut eta sakez luze ateratzen asmatzen badut eta gero errematean asmatzen badut, finalerako txartela zaukeat. Eta igual urrengoa jokatu gabe ere, klasifikatzeko modua. Eta hoi, normala da. Eta gainera aurrekariak asko daude. Ike batzaki, nola irabazioen nire finalura, bakarrura, goxan. Eskua txikituta duela. Zema denbora neon nintzen gero jokatu gabe. Irungu jabete. Fernando Arretxek ere 21 egin zizkion errenka Ladis Galartzari. Aurrekariak asko daude, hoi neu gogoan dituanak, eta aurrekoek gure zaharragoek izango dituztenak berriz. Fernando Tapia erretegi retegiri galduzunen irabazten ziaken ama txekit airean irabazten meintzat eta azkenean 19 galdu eta Atano hirugarrenak ere jokatzen egin zituen partidak bakar bat ere takori gabe orduan, eta tantotik tantora eskua urberotan sartuz. Pentsazazu ez zenbat aurrekari dauden, baina zer egin behar da. Pilotariak segitzeko eskubidea dauka, araudi batek hori kalerazten ezien bitartean. Barruan izan da noski, Rubenek falta eskatu du, baina kanpoan ikusi nahi izan duelako. 17:13, eta Aimarrek partida irabazi ezake oraindik ere. Baldintza antzekoetan biren kontra ere irabazi zuen Gasteizen. Ba, pelota gaina pelota klaseok kentzea askoz zaila da ditu. Sake vuelta kentzea zailerek. Gasteizen Gasteizko jaietan Patxi Ruizek eskua txikitu zuen eta joku klase hause eginez Eugi eta Goñi hirugarrenaren kontra irabazi egin zuen Aimarrek. Biren kontra orduan. Gaur ere irabazi dezake, baina partida celebretu eginda eta gaiztotu. Aimar, atzera. Ongi beloki, oso ongi, ezkerrez Aimar. Ongi gurutzatua, bikain Aimar, ez da erresa hau pasatzea, eh? Gurutzatzen ari da behin eta berriz, baina Aimarrek errekurso ikaragarria baititu. Hau gaiztoagoa da. Hori ere jaso. Beloki. Earki jokatzen ari depa Beloki. Bai horixe, bai horixe. Dena gurutzatu ditu. Dena gurutzatu ditu. Eta ezker hormatik erortzen ari den pilota beti da zaila, baina Aimarrek askori erantzun die azkenengo niez ordea. 14:17. Eten aldi hau Beloki eskatua ala apuntatu behintzat hirugarren epaileak. Aurtengo buruz buruko txapelketan nagusiari dagokion final aurrekoetako ligaskaren bigarren jardunaldiko azken partida ikusten ari gara. Atzo pronostikoak irauliz Patxi Ruizek nagusitasun oso irabazi zion Abel Barriola oraindik txapeldun den Leitzarrari, baina Barriolaren eskuak gainera oso minberatuta geratu ziren atzoko norgehiagokaren ondoren,
Eta gaur berriz, nin hartu duena, eskuin besoan zaintiratua izan duena, ezer txarragorik ez badu, Aimar Olaizola. Eta atzerapenik eman ezin, araudiak ala dio intzat, atzerapenik ez dagoela. Lauterdian gertatu zenaren ondoren aldaketatxo bat sartu zuten araudian. Orain diote, araudiak dio, jardunaldia ostiralean hasten dela eta aste artean bukatzen dela. Beraz, etxi-etxian, aste artean ere jarri alizango lukete partidaren bat. Pilotariren batek bi egunen atzerapenarekin jokatzeko modua izango balu. Baina bestelako atzerapenik aste betekorik eta behintzat ez dago. Dirua gorri orain, ehun gorri diote artekariek. Sakeak amalau, errestoak amazazpi, badoa beloki. Egurrean beloki, ongi Aimar. Hemen dator goizutarra, bikain eusiz. Ormabikoa igerri egin dio Aimarrek, baina eramanezin. 15-17. Ondo egin du oso. Jokaldi hori ederki egiten du gainera Ruben, eh? Berriz ikusiko dugu. Leku hartzeare kosta zaio, Aimar gainetik entzea. Eta Aimar zegoen lekuan egonda horrela egin beharra zegoen, eh? Azkar eta ondo. Bitanturen aldea, Jaun Andreo. Dituzue artekariak. Aspekoak Alkandora zuriarekin, Asegartzekoak Akoro urdina. Eta hemen pilotariak, belokiren sakea. Azte sakea jaso duen, ezker hormari itxatxia. Eusten, eusten ari da Aimar. Altuen moduan hori ere gainean da, beloki. Ezkerrez jo beharko du. Barruan bada argi. Ontzat eman dute. Ontzat eman dute, bai. Ontzat eman dute. Ruenek falta eskatu du. Guk ez dezako dute usesan, artegari asko dago tartean. Ikus mira, eragozten digun artegari asko dago tartean. Baina errepikapenak behar bada argituko digu. Ikustagun. Horretan txe saiatu da, baina epaile jaunak ez digu bauzten. Botean nun izan den ikusten ez digu uzten. Eta hemen ere ez da errexe izango, plano laburrak dira eta. Ez zorrer ez dago ikusterik. Berriz ere aulkian eserita bi pilotariak. Ordu bete eta minutu bat partida hasi denetik. Eta dena airean. Berandu heldu zareten pilotazaleoi, dida batean laburtuko dizuet orain arte partidak zarreman duen. Hasiera zoragarria izan du, pilotaka da asko ongi jokatutako tantoak, biak ongi, zein baino zein hobeto. Erdilanetan ere paretsu ziren, Aimar Olaizola 14 eta 12 aurreratu da,
baina orduan aldageletara joan behar izan du. Errenka ote zebilen eta susmoa izan du nik une batez, baina mina ez zuen zangoetan. Eskuin besoan baizik. Eskuin besoan zaintiratu bat izan du. Mediku eta masajiste galeginak egin dituzte Aimarren beso hori pixka bat bere onera ekartzeko. Orain beste erabatzeko Aimar ikusten ari gara, orain sakea atera eta errematatzen saiatzen ari da. Eta sakea belokik duenean berriz sakeari erantzun ere ezkerrez alba du, airez ere behin eta berriz ezkerrez eusten. Eta 18 eta 15 aurretik Olaizola gaztea. Sakea luze, gaiztoa, beste zenbaitek eskua besoa ondo izan da ere eluke alako gaterako. Hor ez du gurutzatu, hor bai, ongi beloki, deja da, txapapera, inedo bizu jokatu beharraren presa. Hala xe, jokatu beharra zaukak eta sakeueltare aire sartzeko una izan dit, baino pelotak goiti bera indik eta ez da behar bezala jarri. Urrengo hau eto gurutzatua izan da, baina beloki iritsi eginda. Hemen normalen ez zaukan presi, baino baki eskuat egin bagarri jokatzen ari dek eta baki mugitua zindarra zaukak beloki. Beloki inun irazi garria dio, hortxe, arriska duta eta zelabita, mugitua zita. Pilotak banan-banan probatzen ari da Ruben. La tercera tira, la cuarta de él. Biziena atera nahiko du noski, behintzat Aimar aurreko hormatik ahalik eta urrunen edukitzea, komeni zaio. Bi tantoz aurretik, goizutako pilotaria, baina minez. Bi tanto gutxia horekin beloki, baina nekearen mina besterik ez, eta sakea berak. Zabalera atera du orain ere, Aimarrek jaso bai, baina gora, 17 eta 18. Eta berriz ere, Aimarrentzat presioa. Hirua urrutin jogatu dutenen presioa, hiru tanto zaurretik joan denean ahaztu zaie pixka bat, baina ia urrengo tantoa belokik egingo balu, Aimarren alde hori ezer ezean geratuko litzateke, eta ahal ditu eta belok gintzapean zatezteko na, hau, Jo gainea, ia behartuta, zeo girabaztea, Aimar daun bezala, bat ikusi beparrituta daula eta zinen da bilera eta ia behartuta, zeo girabaztea. Eta horan ikusi ez. Aimarrek beldurrez gira dio golpea sake horri, beldurrez. Amazortzina. Atzelaria da, baina sakatzaile handia eta Zabalera atera behar izan duenean ere ongi moldatzen ari da. Berriz ere gauza bera egin nahiko du. Kantxa erdira doa hori, eskuinez jaso Aimarrek. Ez da, baizki, errestoa. Hori ere Zabalera doa. Deja da Aimarrek. Ez da, gaizki, beloki. Ez du behar bezala jo. Ez da, Aimarrek, pasatzea juntek eta. Deja da eta tanto. 19 eta 18. Baina giroa partidu dena rarotuek, dena zeatuek. Ia... Eta enpresak gaur kontatu izan, zorik ez beharko gira. Egan garaio bak eta. Bai.
Bada garaia. Esan faltarik ez da izan, baina berei bakarri lehiatzen ziek. Arrisku ondikoa ligaskau, den ongi irten ezkero erakargarria eta intereskarria. Eta jakina, bi partida buruz buruko bi final aurreko izan beharrean, sei izan ezkero, sei betekadarekin. Enpresak ere gustora, jakina, baina hau esku pilota da. Eta buruz buru, eskuz, ez da berriketarik. Lehentxeago edo geroxeago, norbaitek eskuko mina ez bada beste nunbaitekoa izateko arrisku ikaragarri. Kampora. Lehen esan dut, Zabalera atera behar izan duenean ondo moldatzen ari zela, baina orain kanpora joan zaio, emeretzina. Eta Ruben ere hoxe, partiduk eta Aimarren lesiok behartu dik, Zabalea sakatzea. Eta ondo zeo, Zabalea sakatzea eta saiatzea. Baina, sake ikeragarri izan de, baina arrisko ondik hartu izkik eta zabalen bada, errestoa bikaini, Zora garria, txokoan ederki, Beloki bazetorren, baina bere lasterkaldiaren norabidea aldarazi dio goizkutako azti harri garri honek. Eta bera aurretik berriz ere, 20 eta 19. Berriz ere esango dute, apustuzaleek, ez zeo garrexia, frontoian asmatzen. Bai, hoi ez te, bakarrik, gaurkoa esaten inlein enpresake, hoi, enbeste denbotan, enbeste urtetan zea dut, alege, hoi, pelotaia lesio horatzea, eta katxapelketan gaurk urte. Norbaiten gaina hartzen badu, ze egin behar da. Zeo, zer egin behar da, gaui garbi ondarrik, gaian zen gaurkoa, hoi, ke aspertu, getu. Frontoia etortzen, eta beti jartzen, eta beti zehatzen, beti behar zehatzen. Gaizki jo du hori oso, Aimarrek. Orain Komeriak ezin! Zaila da, lehenbizikoan asmatu behar dut, ha? Tanto egiteko lehenbizikoan asmatu behar du. Eta zaila baita. Pilota, onna batorkio, ez batorkio, aurrera egin beharra dauka. Eta datorkio nizela sartu beharra. Eta lehenbizikoan tanto bukatu beharra. Eta zaila da. Ogeina. Zatuko te da. Horain ere Zabalera, aterako te du? Ez egipa. Erdi ateatzen nahiko haik. Ezkerre sartuko zaio, baino. Enbeste arriskatu gare, bintzat. Ez, zuaigo. Arriskatu bat ere. Eta ikera garria. Urrengo gare horrelako ateratzea honena. Horrela guretzatzen asmatu ezkero. 21 eta 20 Ruben Belokik garaipena. Tantu bakar batera dauka. Gure lankidei galdetu nahi diet elkarrizketak egiteko denborarik badaukagun.
Meloki, azken sakea izango du. Pasarik ezean. Gaizkoa dau ere, eskuinez, erantzun Aimarrek eta barruan da, erresto onna oso. Meloki, hortxe du aukera, urrutira, eraman Aimarrek. Berriz ere bai, oraingoak erdi bultzaka. Meloki. Ezkerra ire orain. Ez da, gaizki dolea hori. Meloki ezkerra irez. Zampoa. Kampora. Garri. Hogeita bana jaun Andreo. Partida honek galago seguta era behar zuen. Eta orain apustu egingo nuke. Partida gehienez, bai ez, beste hiru pilotakadatan bukatu. Bai, bate... Horretan saiatuko da bintzat, Aimar. Dudik etze, oh, girutit ala utzide, bai. Lehenbizi sakea, sakez tantoa sartzea ez da, errexea orain indarrik eman gabe ari delako, arrotze utxarekin atzeratzen du, baina gero, hile dobizi, lehenbizikoan amaitzen saiatu beharra dauka. Eibarko astelena pilotalekuan partida xelebrea ikusten ari gara. Oso nazioan dukaera xelebrea. Osa, edo amalauta amabi arte ikeragarri izan dek. Amalau eta amabira arte sekulako norgeiagoka ikusi dugu. Baina hemen jo Aimar... burunda ikeragarri, egotxe ikeragarri. Aimar minartuta. Ruben Beloki. Aimarren aldea apustu egin dutenak. Kesu, besteak ez, jakina. Ruben Beloki irabaztea behartuta. Eta ez gatzi dituzten ahi normalan bezala. Gauze bitxusik indutuk, baina alaxe tokatu epa. Gaur Aimarrek irabaziko balu, hirugarrena jokatu gabe ere finalerako sailkatzeko modua izan dezake. Gaurkoa galdu ezkero berriz, agian hirugarrena jokatzerik, bueno, eta jakina hirugarrena jokatzuko ezpalu, gero beste bi asteko tartea izango luke, orain... Baina gaizki zeuk, ezpalu jokatzen, Ruizek irabazita geldituko gobe, baina... Uta utzekin, eta Ruben Belokik... Eta Rubenek ere bi izango lizkikek, eta utxean geratu ezkero oso gaizki bai. Kampon gaituko gobe? Kampon geratuko litzateke, seguro esko bai, hirugarrena jokatuko ezpalu. Eta Ruben, kontun hartu izkio, Barriola irabazin. Barriola ez pa jokatzen irabazita zeugek, eta jokatute irabazte daue. Eta hola hola esioko ezek amorostu egin zitu sendatzen, Gauze dituzik unditu bai. Eta asieran esan genduna, pasaleikek. Gaur irabaziko balu, eta gero Barriolak Belokiri irabazi ezkero. Ogoita bi eta ogoita bat izan dare berdin dio. Orduan, sailkatuko litzateke finalerako eta izango lituzke. Berez, orain, urrengo partidara arte bitartean dauzkan bi asteak, gero, finalera bitartean leudeken beste biak, eta finalean beste aste bete ere eskatu liteke, beraz, bost aste ere izan ditzake, sendatzeko. Baina, hoiek oso arin egindako kalkuluak dira. Ikusi egin behar, lesioaren diagnostikoa zein den, zer nola sendatzen zaion, eta lehen da bizikusi beharrekoa, ondar tantu honetan, zer gertatzen den. Eta txakarketa hasieran zaginin, aurrago partide galtzezuna aukera izango zitula, dena ez zula galtzen, baino bai hobenak finala, txakarketa hoena indakoa finali jokatu gehitzea. Hori da. Horain arte txakarketan izan den izar nagusia, oraindik partidurik galtu gabe dagoen Ruben Belokiren baimenarekin, baina orain arte gehien harriko gaituena eta pilotazaleak gehien txunditu dituena Aimar Olaizola da, eta baliteke lesio bateatik finaletik kanpora geratzea. Ez dakigu, minik hartu ezpalu irabaziko zuen, baina hogeita bana azken kintzea Jaun Andreok. Luze atera du erdira
Erresto zoragarria belokik. Gantxo ondo gurutzatua, iritsi eginda Ruben. Ordu aukera Imarre. Eta bera girabazi. Hogeita bi eta hogeita bat. Aimarrola izola girabazi. Eta Josean. Sufrituta, latz sufrituta. Baina alla ere Ruben Beloki on bati irabazi. Ruben Beloki haundi bat izango nikuke, eh? Gaur Ruben Beloki ikeragarrizko partidu indik, ikeragarri sufritu dik, oso ondo daula erakotxu dik, lan haundi indik, gauz guztikia ondo indizki, baino hemen seia lesionatuan, eh? Ruben Beloki atea epizkiak. Ruben Beloki ere, hola, kondiziotan jokatzea ez teka errexea, frontoi guzti altxaka, buile ikeragarrie, protestak, denet izan dek, presioa, pelotaria min hartuta, gauza asko pasaituk gaur kontan, eta Ruben Belok intzatek ez tek erreza izan, biharren partidortan jokatzea. Aimar ordek eta berze esaten diken. Lehen da bizi behintzat, Aimar, zorionak. Esker ez. Partida zoragarria ikusten ari ginen, hasiera oso ona eman diatzue, bai zuk eta bai Belokik, Beloki ere oso ongi sufritzen. Amalau eta amabian, aurretik ere somatu dugu zerbait, amalau eta amabian erretiratu egintzara, eta horrek giroa gaiztotu egindu, zu hile dobizi jokatzera derrigortu zaitu, gaur latz sufritu behar izan duzu. Bai, ala da ez. Partidu nabaritu dut, lau bosarrego tantotikan, ezin un gol behat ditut ere besonatzen nabaritzen un molestio ez zelestea, ezinen bezala ez, eta gero ja hor, amalau eta amabino zuzantzun bezala, ja tiroi eman denik uste, ba, roturo, izango lau txita zertian kriston, tirada eman dit eta ba ordu bestuero eta sartu naiz eta dudan egon du naiz nire ba partidura atere o ez atere ez zertikan baita ere ba jender ire respetua behar izaten zioz bakarra saiatu nahi nunik ba ber gutxinez posible nu sakatzea eta gero ba rematatzeko ez sakatzen emina hundi hartzen baina ikusi ba hortik aurrera ba Ruben berare ba pixko dibal urduri jarrela ez ikusten zunik ez zinula eta berare ba pixko partidutik apota ba azkenean behintzat seitu dut partidutan ikuste ba, puntu oso garantzitsu sortu dola. Bueno, ez daukagu denbora hundirik, baina hau galdetu beharra dago. Zeuk dakizu ze sensazio dauzkazun, bi astean zaila izango da behintzat. Bai, nik uste dut ezin izango gola ez zertigan. Beso gola daukialare baunazean abaritzeut. Eta lehen osan dugu zela barrotura bat izango dut ez, eta nik uste ba, oso zai izango dela behintzat behurreko partidu jokatzeaz. Ez zara mutxa, zori hona gaima. Ba, esker ez. Aimar Olaizola, latz sufritzailea dela, lehen ere erakutsi zuen, gaur ere latz sufrituta, baina garaipena berak eskuratu du. Txalo artean doa, txistuak erantzun behar izan ditu, bat ere kulpari gabeko txistuak esan dezagun, eh? Protesta egiten duenak, eskubidea badauka protesta egiteko, baina txistuak etzaizkio Aimarri jo behar. Aimarrek ahalegina egiteko eskubide oso, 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 osoa dauka. Txistuak araudia behar bezala zehazten ez duten enpresa horientzat dira. Behin eta berriz esan dezagun, eta Aimarri txistuak, kontuz, kontuz. Azkenean Jaun Andreok, hogeita bi eta hogeita bat, garaipen Aimar Olaizolaren zat, garaipen gogorra eta dramatikoa, baina azkenean garaipena beraren zat. Mari Carmen Olaizola, Olaizola, hau ere, Berriozartik egin du apustu Mari Carmenek, gaur Olaizola atarren eguna izango da. Zuretzat, Mari Carmen gaurko 300 euroak. Beste ezertarako astirik ez dugu pilotazaleok. Eskerrik asko, izan ongi.